Kaixo guztioi, gaurko honetan gomendatuko dizuet liburu hau. Luce, así creamos el IKEA vasco. Zergatik gomendatu nahi dizuet liburu hau? Lau arrazoi garrantzitsuengatik. Bat, ekintzailetasunaren inguruan hitz egiten duelako, eta oso modu pertsonalean. Enrique Arrillagaren historia kontatzen dau, eta benetan oso interesgarria da. Bi, erresistentziaren inguruan hitz egiten dau. Erresilientzia eta egunerokotasuneko kontuak aipatzen ditu. Hiru, sormenaren indarra. Zelako garrantzia daukan zure burua asmatu eta berrasmatzea etengabekotasunean. Lau, lantaldearen garrantzia. Ez bakarrik agentzia baten barruan edo enpresa baten barruan, baizik eta inguruan. Herria, lagunak, azkenean zelan laguntzen dutzuek gauzak egiten. Benetan gomendatzen dutzuet oso liburu interesgarria. Hurrengora arte. Agur!